Egingo dugu txamponaren trukoa. Hasteko, txampon bat hartu behar da. Ondoren, txampona besoarekin igurtzi behar da. Ai, erori zait. Erori behar du. Erori zait berri. Eta bukatzeko, txampona desagertzen da. Hau da magia trukoa. Hartu karta bat eta gero erakutsiko diozu publikoari eta gero gutxi. Vale. Hori da nire karta. Gutxi. Orainik nahasiko ditut kartak eta gero egingo dut 3 multxo eta 3 aldiz. Eta esango didazu non dagoen zure karta. Vale. Non dago zure karta? Non dago? Erdian. Bale, orain esango dizut non dagoen zure karta. Vale. Hau da zure karta. Bai. Klik magikaren trukoa. 2 klik eta paper zati bat behar dugu. Orain, horrela, tolestu egin behar dira, tolestu egin behar da paperak. Bat, hemen sartu behar da, eta bestea, hemen. Hori egin eta gero tira egin behar da. Azkenean ikusiko duzu klipak elkartzen dira. Historia, egun batean, 2 lagun parkean elkartu ziren. Pununka batean jarri ziren, baina ataskatu ziren, eta hor geratu ziren. Bilagun elkartuta geratu ziren eta konpondu egin ziren. Magia! Txampon ikusezina. Materialak, txampon bat eta mahai bat. Hasteko txampon bat jarri mahai erdian. Ondoren, bueltak eman eskuekin txamponari. Jarraian, hitz magiko batzuk esan behar ditugu. Abra, txampon hau desagertuko da! Gero txampona desagertuko da. Kaixo, Xabi, Natalia. Rosalia. Egon. Eta Julen Gal. Ainhoa Ura eta arkatzaren trukoa egingo dugu. Osagaiak ura, arkatza eta olioa eta edalontxe bat. Hasteko edalontxe batean ura bota behar dugu. Hori egin eta gero, edalontxe berdinetan olioa bota behar dugu.
jokatzeko arkatza sartu behar du. Hau gertatzen da, eguzkiko argia edalontzian desbirratzen delako eta hau deitzen da errefrakzioa. Kaixo, ni Jesus naiz. Paperen trukoa egingo dut. Hasteko papera apurtuko dugu. Bi zati egiteko. Ikusi magia. Voilà. Ni salmago naiz. Ni Asier magoa naiz. Ni Asier magoa. Eta magia trukoak egingo dugu. Hemen dago txanpon bat. Eta orain ez dago txanpon. Sacapunta bat ateratzen du. Abrakadabra, pata de cabra. Sacapunta bat ateratzen du. Wow! Sacapunta bat. No. Ez du ikusten, abra, kadabra. Gu naia bera. Eta izea magoa gara. Gure trukoa kartekin egingo dugu. Espero dugu despetatzea. Telebero bat. Naia, zentitu erditik, mesedez. Orain bera aukeratu badaja bat. Orain, kartak. Erakutsi publikoari, mesedez. Bale, orain, gure hitz magikoak izango ditugu. Din bidan badilla, orain zure karta amatera dadilla. Bale, orain, zertu hemen, mesedez. Naztu dugu. Bale, orain zure karta esmatuko dugu. Hau da zure karta? No. Gu mago belardoak gara, eta magia truko bat presentatuko dugu. Pilota bat behar dugu, 3 edalontzi, hemen sartuko dugu pilota, ez galdu pilota, non dago pilota? Ez, pilota hemen dago. Kaixo lagunak gu 3 magoak taldea gara. Gure trukoa egingo du. Horretarako, bi plater eta txanpon bat erabiliko du. Orain trukoa egingo du. Lehenengo txanpon bat ikusten duzue. Bapatean 2 txanpon ikusten duzue. Eta orain 3 txanpon ikusten duzue. Ziri magoa naiz. Ni isola magoa naiz. Ni letxin magoa naiz. Hemen ez da ikusten ezer, da? Eta tiri taran! Ni orain truko magiko bat irakursi nahi dut zuri. Hemen margoak daude eta orain ez daude. Orain eguelta bat ematen dugu eta agertzen dira margoak. Bale, nire trukoa da pilota hau desagertuko da eta gero nire ahotik aterako dut. Bale? Nire lekoa. Ya está. Vale, ez daukat ezer. Vale? Ba orain, botako dut.
Eta gero aterako dut. Aterako. Kaixo ikusleak, gaur egingo dugu magia truko bat kartekin. Orain, bolondre bat beharko dugu. Olaia. Olaia o Olaia? Olaia. Otra vez, Olaia. Olaia. Vale, orain karta bat, karta haratu. Ikuslei erakutsi. Sí. Etxien. Vale, orain, nahaztuko dut. Vale, orain, erakutsiko dizut. Kartek eta jarriko dut hemen. Vale. Vale, zure karta dago hemen? Vale. Vale, perfecto. Orain, karta bat aukeratu. A ver, zure karta da hau? Hau? Vale, igual enfrentatu behar dut edo ez dakit. Zure karta da hau? A ver, zure karta da hau? Ja, zure karta da hau. ¿Qué? No, adiós. Marina, eraztuna mugi egingo da. Truko magia bat egingo du. Papel horrek desagertu egingo da. Hemen dago papelik eta magia truko bat egingo dut. Eta hau, karta bat hau aterako da. Moztu. Raúl. Zer behar duten? Hau hain. Hau atera. Naiz eta hau da Alaia, eta Alaia eraztuna desagertuko du eta gero Daukagu Walmik magoa eta egingo du lehenengo hartuko du biletea eta jarriko du aparetean horretan. Gero, tolestuko du
Eta orain hartuko du arkatxa. Eta traspasatuko du horria. Eta orain hartuko du biletea eta ondo eta berria da.